Euskal Herrian, Euskaraz, Donostian. Ez da eskatu ordua, 5 minutu egin lekuan bakarrik ezateko, nola dagoa zintoa eta...
Aparra, zeninatzen ditugu. Eta gero, makiniletik, ondo? Baina, klaro, bukatzen ari da. Beste bote. Bota behar dira, baina hau. Venga. Oe? Como mantequilla. A ver. Orain eskuarekin baraino. Utzi hau, pizka gehiago botako dugu. Baina, heldu gabe. A ver, mira bakarrik, zu bakarrik, venga. Egin? Ese lurrean ezin da, Horrela. Toma, mira, cómetelo de adentro. Te pongo aquí solo en uno. En uno te lo pongo.
Bai, jendea korritzen. Ekarritu zu budriena? Hemen zaude. Behar dituzu? Claro. Etxean daude. Nagazu? Con tirantes. Non da motoa? Ana badiola baditu. Ben txikilla, Bai, ze garbitu indet. Eta korrikako pegatzen zer? Aizu, peto erosi. Petro ez dejaz. Peto erosi, benetan. Venga, zer? Horren gaintik, Peto, aquí? Hombre? Gainan jarri, eta listo.
vengo, ¿eh? Pasa por delante. Zer, hemen geldituko bea? Aitan amanan sartu baina.
Kasu honetan, inoiz erraza ere hitzak, ez zaizkigula hasten. Aurkeztu zigun, anaia eta anaita jende ugari. Gainera ere, Iruñako zen, beren eskamaitagarri. Benetan ziren pertsona haiek, guretzako zoragarri. Laguntzen ziren beren artean, bizitzari karagarri. Feliz tabernak, egoten diren, zerbeza batzuk edanaz. Ta guretzako, garrantzitsuak, ziren kontuak esanaz. Berak hitz egiten zigun berez, bizitza zerrita lanaz. Ta gero berak galdetzen zuen, gure herriaren joana. Gorputza du behar, ta luzera gutxi, adinez emezortzi, edo emeretzi, bere lagun guztiek, die irakatsi, kontra asko izan ere ez zaizkiten zetxi. Gorputza du behar, ta luzera gutxi, adinez emezortzi, edo emeretzi, bere lagun guztiek, die irakatsi, kontra asko izan ere ez zaizkiten zetxi. Usazuen nere herri hau, pentsata gero galdetu. Danik abadet, benetan gustoz, dizuetena esplikatu. Britanikoen kaletan arren, ez zaitezte inoiz sartu. Eta gauean entzun ondoan, beti taxiak ditu. Zuenako eskalari, hauek jendera jageri. Ikasi dugu, Irlanda eta Euskadi berri direla. Ankara gardo, eta hemen berri, ardo edota mistela. Askatasuna bi herritzako, benetan lortuko dela. Besterik gabe, ikusi arte, agur filtoide ez darena. Tatuajeak ditu, ezota lepoan, utzi erropa asko. Eta soinean, bera nolako azen, daukagu gogoan, eta berriz nahi dugu egon bere ondoan. Tatuajeak ditu, ezota lepoan, utzi erropa asko. Eta soinean, bera nolako azen, daukagu gogoan, eta berriz nahi dugu egon bere ondoan. Begiak iruditzen da, euskaraz ez dakiela, kale aldera begira da. Bota ezazu bestela, dena da bitza Euskal Herriko, ikorren badaukatela, ta uste duten beren burua, guztiz euskalduna dela. Gaur ulertzen dut uste gehiena, ustel gertatzen direla. Gaur ulertzen dut uste gehiena, ustel gertatzen direla. Jarriaz askatasuna, ikastolako karpeta ere, guztia pegatin duna, eta galdetu zertan dituzu. Koloriek laguna bere alaxe baiet erantzun, porque yo soy euskalduna, bere alaxe baiet erantzun.